etortzen gau urtero familia, eta etortzen gara ikustera umeen kontua, gero gure pixka da musika gidoa ikusti, eta gehixen bat izan da, aspaldiko laguna, ikusten du ere, punto de encuentro bezalako da, eta bintzat hau sin falta etortzen gau urtero ona. Familia duna zen, barbako hirurogeita bat. Hementxe, ailegatu berriak Durangora, giro ederra ikusten ari naiz oraindik, momentuz, eta hau nire bigarren Durangaldia da. Duela urte asko etorri nintzen, lehenbiziko aldiz, koñatarekin, garai hartan, bi lagunekin etorri naiz, eta liburu pare bat erostera eta behar bada diskoren bat, baina momentuz ez dut erabaki zer. Jon Alonsorena edo Gerte bat, baina ez dakit, oraindik ez dut erabaki zer. Txikia nintzenetik ekarri naute hona nire gurasoak, eta beti zer erosten dugu edo disko bat edo libururen bat beti. Hori gustatzen zaigu, eta txikitatik ekarri dugu biak.